Bidean geunden benetan ba, bizitza beste modu batera bizitzeko eta pizkatzoa txikeran ba, kapitalismoan kate bietatik askatzeko, ez? Zorinen joaten kaniketan jolastela, ez? Osa, joaten ginen eta horre egiten genuen bizitza eta horre egiten genuen bizitza. Gure burua kaskatzeko eta horre egiten genuen bizitza pues, bihotzean omen dara magun mundu berri hori kalera ateratzeko. Hasi ginen elkartzen hainbat pertsona autogestio eta okupazio mugimenduetatik eta gentozenak batipat eta beste jendarte mugimendu batzuetatik Bilbo astintzeko nahiarekin, eta ez Bilbo astintzeko edo zer gauzagatik, baizik eta gure bizitzetan eta gure ingurukoengan ikusten genituen defizientzia oinarrizkoengatik, ez? Batez ere ikusten genuen lotuta geundela etxe bizitza, lan, formakuntza eta isialdi mailan harreman horiek edo gure bizitzako esparru horiek diruaren arabera egitera. Bilbo 2013an esan genuen hildo oso garrantzitsua etxe bizitza zela be bai, ez? Eta alternatiba errealak sortzeko edo ba 8 pertsonari etxe bizitza eskubidea asetu dutzen Herribera 13. Hasiera batean Herribera 13ren okupazioa publiko egin zenean, pues agertu ziren eraikinaren jabea, hainbat polizia eta, bueno, lagun guztiak eta esan zeguten, pues hori, salaketa bat jartzera zihoa zela eta bar. Eta gero haien berririk ez dugu izan, pues ez azpila, eta ez. Duela ja hiru aste, etorri ziren arte asanbladan geundela bi polizia, identifikazio eske. Eta gure sorpresarako, hori eta pare bat aste beranduago, deklarazio horik egon gabe inputatuena eta bar, agertu ziren hainbat eta hainbat polizia, hiru edo lau kotxe, Herribera 13 azpian, desalojo agindu batekin. Eta gainera, desalojorako epea, bera, jarri zuten 24 ordu, baino gutxiagorekin. Kontuten hartuta legez, 10 eguneko plazoa behar dela, norbait bere etxetik botatzeko, oza, zentzuzkoa denez, vamos. Nik adibidez nun esperon, oza, eta uste gehienok ez gendula espero eta geundenan, ba, bueno, eraikitzen gurea izango balitz bezala, eta azkenean gurea zan, ez? 7 hilabete ziranan gengo zala gure gorputza arimata dana eskaintzen proiektu horreri, eta egun batetik bestera, ba, ez dakit, pertsona batek dinolako horren jabea dela, naiz eta 7 urtetan eraikinari kasurik be ez egin, ba, handi botatzen zaituzte. Sozialki edo komodoa segunetik haratago ere eraikitzen egon garela, pues oso jende ezberdinarekin, horrekin batera ere pues, hori, duintasun hori demostratu dugula, ez? Desalojo egunean egon zen persona bat goizeko 7:00 atearen aurrean jarri zena eta esan ziena poliziai ez zarete pasatuko eta punto, eta ja, eta ez zarete pasatuko. Niri kriston subidoia eman ustan hor behan jendea ikustea, ez? Eta naiz eta laukatu izan, ba hori, azkenean improvisada bat izan zalako harinago etorri zielako, baina niri sensazio emoten eustan, naiz eta lau izan emoten zituztela 100. Bueno, horretatik aurrera guk nik uste dut oso argi daukagula egiten ari ginenak merezi duela, egiten ari ginena jendarte honen oinarria eta eraso bat dela eta gainera gure bizitza eraikitze aldera pausu handiak zirela eta erabili dugun tresna okupazioa bera zeharo zilegia dela. Orduan nik uste dut eta nahiko argi dago Herribera 13 parte hartzen genuen pertsona eta proiektuak eta bertan sortzen ziren harremanak aurrera jarraituko dugula eta okupatzen jarraituko dugula. Ba hori, guk igual ez genuela dirua, baina inbertitu gendu zen energia, indarrak, nahiak eta dana, ba,
ez dut uste baimenik aukin beharko zutela horrela egun batetik bestera botatzeko.